Rosa birusaren kontra. Rosaren ipuinaren protagonista izan nahi? Kaixo, Rosa naiz. Eta asko gustatzen zait nire lagunekin parkera joatea. Eta zuri, zer gustatzen zaizu? Bazenekien birus batzuk daudela eta haiengandik babestu behar garela? Batzuk besteak baino itsusiagoak dira. Eta zu, gaixorik ipintzen zara noizbehinka? Nik behin gripea izan nuen. Sukarra eta buruko min handia izan nuen, eta ez nengoen gose. Oso nekatuta sentitzen nintzen. Baina egun batzuk pasa ondoren, gripea pasatu zen, eta hobeto nengoen. Zorionez, nire familiak asko zaindu ninduen. Eta zuk, nork zaintzen zaitu gaixorik zaudenean? Ziur, mimito asko ematen dizkizula. Duela gutxi, bidaiatzea asko gustatzen zaion birus berri bat heldu da Bilbora. Txinan, Italian, Frantzian eta beste herrialde batzutan egon da. Zorionez, birus honek beti egiten ditu bidaia laburrak. Beraz, guztiok espero dugu laster joatea. Ta zuek, bakizue zelan duen izena? Koronavirusa. Etxekoek albiste asko irakurtzen eta ikusten dituzte. Asko egiten dute berba koronavirusari buruz, eta horrek batzutan kezkatzen nau. Eta zuk? Zuk be entzuten diezu helduei koronavirusari buruz hitz egiten? Eta nori? Baina oso ondo azaldu didate zer egin behar dudan ez gaixotzeko. Eta zuk? Zuk bakizu zelan egin? Lehenik eta behin, eskuak oso ondo garbitu behar ditugu. Eta estula edo doministiku egiterakoan, ukondoarekin babestu. Begiak, ahoa eta sudurra ez ditugu ikutu behar. Besteak ez ditugu ikutu eta bezarkatu behar. Eta helduek emandako aholkuak jarraitu behar ditugu. Eta zuk, horrela egiten duzu? Ziur primeran egiten ari zarela. Eta hauxe da aspergarriena. Baina oso importantea. Saiatu behar gara, ahalik eta denbora gehien etxean egoten. Egia esan, faltan botatzen ditut amama, aitite, izeko, osaba. Zorionez, badakit hau ez dela luzerako izango, baina batzutan oso luzeak egiten zaizkit egunak. Eta zuk? Zuk bakizu zelan egin berba haiekin? Mugikorrarekin, ezta? Baina ondo antolatzen banaz, denbora soberan dago gauza asko egiteko.
ipuin bat irakurri, telebista ikusi, pastel gozo bat egin, etxekoekin jolastu, igelarena egin, bakizue, erlajatzeko, jesartzen gara, igela bezala, eta imaginatzen dugu, zabela barruan puxika bat daukagula, arnasa hartzerakoan handitzen dela, eta arnasa botatzerakoan txikitzen dela. Eta okurritzen zaizu beste gauzaren bat etxean egiteko? Etxekoek kontatu didate badaudela profesional asko gaixo dagoen jendea zaintzen eta sendatzen. Eta txertoa bilatzen ari direnak, birusak gehiago bidaiatu ez dezan. Gainera, badakit hurbil dauzkadan heldu guztiek oso ondo zainduko nautela. Eta zalantzaren bat izatekotan, galdetu aldiet. Eta zuk, zalantzaren bat baldin baduzu, Rosari be galdetu aldiozu. Ziur asko gustatuko zaiola zuen hitzak eta zuen marrazkiak jasotzea. Bere helbidea hauxe da: info@editorialsentir.com